Bueno, ezer baino lehen, zorionak. Eskerrik asko. Zeremos de estropada, uste dut, estreineko aldia dela, araun lagunakek, sailkatze estropada irabazten duela, eta gainera alde nabarmenarekin. Bai, bueno, oso kontentu gaude, gure papera egitea atera geha, fundamentu zarraunitea eta disfrutatzea gehien bat, eta bagenekin gauza kondoin da, ba, horreotea geneukala. Zanolako izan da estropada barrutik, nola bizi izan duzude? Egia da itxasoa bastante muitua zeola, beroketan, ba, hoi, arraunkera hartzen saiatu geha, eta hoi, disfrutatzea atera geha, gozatzea. Esaten da, gaurkoa dela gauza bat, eta igandean hasten dela beste historio bat. Zer nola zaudete konfiantzaz lehendabiziko iganderako kondon hartuta gaur denborarik onena induzuela? A ber, gu gaur atera geha, ba, gauza kondoitea eta importantena sailkatzea zen. Igual, osa, igualtzun, ba, ze postutan gehatu lehenengo sailkatu inbertzen. Eta, hoi, ba, saiatuko geha iganden onena ematen, ea nerriok eta ondo kontrolatze diteun, pasada txarrak ebai eman izan diteun nerriok kontungatik, eta ea dena ondo ateratzen. Ikusita zen beste ontzi sailkatu diren, sorpresaren bat ikusi duzue? Ez genekin galdizikok nola ibiliko zian eta uste txapela sartu ala. Ba, bueno, sorpresa ez, azkenen kontxa da eta estropada bate ondo bat hartze bali mazaizu, ba, horre ontzaitezke eta gaizki ateratze bada, ba, jalen gehatzea. Lehendabiziko igandea dator, zein da helburua? Helburua? Gehien bat disfrutatzea. Disfrutatzea badeu, badakigu aurren edo behaiekin batea egongo gara. Osa, helburua disfrutatzea. Beno, dakizunez, 71 urte bete dira Donostiako trainero batek ez duela Kontxako bandera irabazten. Aurten bai? Espero deu bai, ez hortagoa zeintzat.